ikerketa bat egin dut gaur hemen gai askotaz hitz egiten da. Bai. Eta benetan jendeei ea interesantzen zaizkion edo ez edabide digitalak esaten digute bai. Mila. Bai. Bai, beti zerrenda batzuk azaltzen dira edabide digitaletan, bai. Ba, web horri askotan, bai, aldizkari eta egunkari askotakoan, hor zeintzu dian albisterik irakurrienak. Irakurrienak, ba, ikusienak eta hori guztia. Hau, neri belarrondoko bat emateko da. Alegia, egunero pagadik esaten duelako. Hau, sartu behar da. Hau, sartu behar da. Hau, sartu behar da. Begira, ikusiena, irakurriena, han, hemen. Mikel Pagadi, ale, kontatu, kontatu. Irrikitan, hau, eta. Bai, irrikitan. Irrikitan beste gauza bada, eh? Irrikitan, Mikel Pagadi. Bai, bueno, ba, hemen txe, ba, esan duen bezala, ezerrendak ikusi ditu, Bai, errepikatzen ari zara, bai. Oixe, segi, bai, ikusiena eta irakurriena. Laugarren albiste hau da, rankin bat indur lau albistekin da, laugarren albiste irakurriena, hauxe da. Egazkin batek lurra jodu, barkatu kamara neri ez dakizein den, hauxe da. Hauxe da, bai, egazkin batek, sartu jazue favorez albistea, egazkin batek lurra jodu airean zioala paratxetuzta batekin kateatu ondoren. Hau da, abion eta txiki bat eta egazkin txiki bat eta paratxutista hortxel naztu india, sekuentzia daukau, oso modernua geha, bideoik etzeolako sekuentzia argazketan zartuko deu, hortxe ikusten deu, nola dihuan egazkina aire tartian eta kable tartian, derrepente hortxe harrapatzen dillo, pasazazue bestiere bai, jak, naz bilatu txendia, eta bilak lurrian bukatzen dute, hoxe. Bueno, kuestilua da, hemen pixkat humore puntukin hartu dugu, ez talako zauriturik egon, zauritu oso gainetekoa, eginekoak izan dira. Ze detu igu atentzioak, ba, paratxutistak 49 urtez eskala eta egazkineko pilotuak 87 urteko Andre bada. Ah, bai. Bai, bai. Ja. 87 urtekin, humori ebar du, eta gaina errua paratxutistak izan du. Zatik, egazkina ondo zihuan da tartien sartu zaio. Hau xe izan da, laugarnaik albisteik irakurriena. Tira, hori guztia, zaldu ondoren, beste indar bat hartzen du. Hoxe, bai, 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 zatezu, joe, bai, meritu, ez da? Senyora horrek daukana, meritu. Bat ez ere gogoa behar du, egazkin hartu, eta porra ibiltzeko. Egazkin hartu, eta jo, aurrian ze jarri zaitu, hoxe. Familiari baldu, senyora horrek. Ez du jartzen, bai, bai, Floridan pasada, eta ez du jartzen. Ez ez guztua, amonak, parakaitista da, joa egazkin egin. Amonak egazkin hartu. Egazkin, karo, bai, bai, bai. Bueno, irugarren albistik irakurriena, hauxe da. Zatu imedezetez albistea, Ilarramendi futbol jokalariak barkamien askatu du zezen baten aurrean korrika egiteagatik. Ojo al Kristo, az gaitezen aziratik. Asia Ilarramendi, Real Madrideko jokalari mutrikuarra, ba inauterietako astelenan azpeitin ibili omentzan hortxe parrandan. Da argazki bat daukau ikusteko nola zen mohun ibilizan, guea Asier, jartzazue favorez, boixef. Hortxe, Batman eskantzita. Bueno, Batman eo, hoi da, hortxe beste mit mutilen gorun. Bueno, mutilak egon eskako, ez dakiz erdien, emendik ez diondik usten. Eta... Baina, Asier bintzat hor dago. Asier bintzat hor dago, bai. Beltzat jantzita, ala ikus genezake, bai. Batmanen traji ez da oso, bueno, bai. Guentxe, Bruce Wayne ez dala Batman, Ilarra mendidala. Ja. Egila, hoxe, eta hemen elkartasun egiteko, hoxe jarretak harriet, txak, Batman, apa, xanti, jazu plano zea bat. Ilarramendekin, anaitasun aiteko ementxe, ba, oida. Ze falta zailo Ilarramendiri, ba, Robin, zein izan daiteke Robin, ba, Inigo Martinez, seguru. Eta albistea horrez da gelditzen, zeatik, Batman gaubian zeo zertan ibilo ementzen. Ikustezakun bideoare badaukau. Bai, ementxe, ikusten duz ezena, soka muturra, azpeitin, lotuta, eta emendik ikusiko zuen, Leicester, hotxea, eskolari jen onduan, Batman pasakoala ondotik. Txak, hortxe, epa, txuriz, eta ara Batman, hor dihua. Hortxe ikusten du kapakin, eta Ilarramendi esatu zen bau menza, baino, bai, bai. Ilarramendi da, zezen ala horrien, ibiliana. Eta segurago, bueltak eman ditu, bideo honek, sarean, eta edabide guztietan, eta... Jendiei asko guztatu menza jo. Gaina, merituen gati, zatik, askotan igual Real Madrideko eta bakizu jute jela jate batien, da berroin eskakin, ez dakize, eta bakize, jo zintokita, eta hau, euskal herrietorria, inauterita, zezen aurrien ibiltzea. Beste bate badaukau. Beste misterio bat, sartzazue favorez, zea, albistea. Zergatik egiten du botak amezik, ba, Ilarramendik parrandak egiten ditulako. Seguro. Ba ez, misterio bat dauko, jendia jasko interesatu zatiola, mesik partiduro botak egiten mendu, eta ez dakite, ze gaixotasundakan aurdun daon, edo martxa honetan bota de oro irabazi beharren, pota de oro irabaziko du. Jendia ikusi zeidea bastan zeidea. Ikusten du bideguan, mesik izahu gortxe, bueno, izahua. Bai, hau txai gordin zeigu, ikusten du. Bai, ez da oso zea, agradablea, baino, jendia asko interesatu. Eta hau ere, albisterik irakurrienetakoa eta ikusienetakoa da, pagade. Bai, eta, askeneko bat daka, lehenengo, albisteik irakurriena interneten ondoko hau da. Sartza zuen, mesedez. Ja.
bai, alde zuenien, dildo erraldoi bat. Dildo erraldoi bat. Atera behar izan diote, uzkitik hiru egunean barruan enaman ondoren. A ber, dildo da, zeak, kontxola gailu bat, ez da? Dakizue, sexu joa ostailu bat. A ber, jendiak ez aldaki probatzen gauzak zapatak eosteakuan bezala. Tamaina hundikoan gero zinateakin, ez da genin, ba, espar, esaten, eta, nein, bakoitza zeiteun, ba, oso ondo irutzen zeit, baina, bueno, berrogi zentimetrotako txizme bat almentzan, eta ez zinaterek iru unian egon hemen da giza joa. Baina, hau, albisterik irakurriena eta... Bai, noski, bai, bai, vanguardien gaina, eta radiografiare badaukau, ikuste zagun radiografia, gure launa sartzen bai dute, hortxe dago, trastea, Raios X etipaz, eta Raios X, sekula baino beto esan da, X. Eta... X. X da. Bueno, ba, hor bakoitza nahi duenak, pasatzen duten boa, baina guxinez, ba, probatzeko edo tamaina itxurazku hartzeko. Gauz ondik egitean ean. Ikusi ze interesatzen joan jendia interneten. Albistetan. Jo esate, nahi ikurra niñata, zea, eta 11M, eta bai, bai, bai. Baina hemen, interesantza eguna, dira, zea, abioneta, bildua, eta... Eta guk ez ditugu sartzen, albiste horiek ez ditugu sartzen, eta pagadirekin, bago izero, ba... Pelmada maten jaimeta. Bai, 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 pagadi, batira, baina hemen txe izan duzu. Katiale Miner, zein gustau zaizu gehiena, ze... Dua, gatak, azkena, o jarramendiena. Edo jarramendiena, ez? Iro? Dilduena. Etxo hagin izan ibe. Baina ikera horzean, Wikipedia behiratu behar izan, dintuztak izan... Pop talde ingles bazaneo, zertzen. Manu Agirrez, albiste hauen artean? Dana ondo zode. Denak, ez? Irakurrienak, jarraituenak... Dana ondo. Felipe? Ilarra mendirena. Ilarra mendirena. Abai, Bai. Baina ez dakit zergatik, Hori da, zergatik eskatu du. Uite, dio, berak asko badio delako mutilo horrek, eta segura asko, bere kontratuaren arabera ezingo dituelako horrelako praktika. Baina ez zena lotuta dago. Ja. Bai, aplikazio bateate du, ezea, zanin nazioetako, ez zena nondo jakeiteko telefono bidez. Bai, badao. Hori egia edo? Egia, bai. Urkolak esan zien. Bai. Aitor urkola gure dakira esan zizun. Telefonoan badagoela zela bat, aplikazio bat. Ba, Azpeitin sokamotona, zezena nundan jakiteko. Bai. Hau mundua, hau. Azpeitin da zegoz. Bai, Iturrate, zuri zein gustatu zezu gehiena? Azkeneko albistea, dudarik gabe. Azkeneko, zalantzarik gabe. Bai. Aizue, ba, zalantzarik gabe, Mikel Zertzer. Kaso iazu, sexu kexateako. Hemendik aurrera, airean saionetako eta berba da Euskal Telebistako informatibo buruzu izendatuko zaituzte. Bere-beretan, eskerrik asko!